Googleeko aurkezpenen gai aldatzerakoan, eta personalizatzean irekiko du Google aurkezpen bat, jakin txantiloietara joaten bagara, ez direla agertzen txantiloi berdinak gure Googleeko kontua euskeraz konfiguratua baldin badugu, edo gazteleraz, bai. Orduan, bilatzen nahi garen zientziatak aurkezpen hori ez zaizu agertiko, hortaz jarri dugu hemendik aukera zuzenean ara joateko eta kopia bat egiteko, bai. Hori alde batera utzita, irekiko dugu aurkezpen hori, eta honek berak dakarren itxura bat dauka. Guk itxura hori aldatu eta pertsonalizatu dezakegu diapositiban joaten bagara, eta gai aldatzen badugu, bai, gauzak aldatuko dira eta gaiak daukan itxura hartuko dute. Hau egin baino lehen kontutan izan behar dugu gure aurkezpenak ja imaginak batez ere atzeko imaginak ja badituen zenta begira. Nik aukeratzen badut hondartzaren eguna, ikusten dut lehenbiziko diapositiba hori ez dela nik nahi nuena. Bai, atzera egingo dut. Kontua da, diapositiba horrek bertze imagin bat txertatua daukala, urratzen badiot, ja agertzen zaik berez daukan atzeko kolorea, eta bai, aldatzen badut, ja desberdina da gelditzen zaiten itxura. Diapositiba bakoitzak plantillak daukan, hemen ikusten dugu aplikatu diseinua, daukan aukera ezberdinak erabil ditzake, bai? Nik duplikatzen badut diapositiba bat, orai duen itxura mantenduko du. Bai? Gero alda dezaket nahi dutelaik diseinua. Baina duplikatzerako orduan, eginen duena da, mantendu nik bazuena. Hau nahiko ez baduzue eta plantillaren edo gaiaren itxura aldatu nahi baduzue, aukera hau ere badago, editatu nagusi. Hemen agertzen zaigu plantillak editatuak dituen diapositiba guztiak. Hau da, hemen letra tamaina, mota, alturak, adibidez, kolore hau, atzeko kolorea bezala ez bazai gustatzen, aukera badut, bai, aldatzeko atzeko planoa. Aukeratzen dut bertze kolore bat, eta gustokoa badut hori utziko dut, eta ikusten dut aplikatu dela aurkezpen osoan, ez bakarrik nagoen diapositiban. Bestenaz, banaka egin barko nuke aldaketa hori. Bai, jakin horrela pertsonaliatu dezakegula gaia. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.